Bermeoko udalak legeak ezartzen dauen udal hondakinen kudeak eta tasa onartu dau gaurko osoko bilkuran aho batez. Tasa honen helburua hondakinen kudeaketaren kostu osoa estaltzea dala aipatu dabe Bermeoko udaletik. Aurrera begira, helburua ordainketa bidezkoagoa egitea dala aipatu dabe eta sortzen denaren araberako eredurantza aurrera egitea duela xede esan dabe. Bermeoko udaleko alkatea dan Nadia Nemes Somalik eta alkateordea den Xabier Ortuzar Butronek gai honi buruzko zetasunak aipatu dituzte, tasa hauen nondik norakoak azalduz. Hasiko gara, gaur osoko bilkura, ezoiko osoko bilkura bat eduki dugu eta zergak eta tasak aurkeztu dugu. Aurten bi aldaketagaz etorten gara. Alde batetik tamiz da trakzio mekanikoen ibilgailuen zerga. Hemen aurkeztu dugun ibilgailuen zirkulazioen gaineko zergaren 11% igoera. Geuretzako ez da izan erabaki arin bat, baizik eta beharrezko egokitzapen bat. Azken igoera 2021 eginda eta urte honetan inflazioa, energikostuak eta zerbitzu publikoen mantentzea igo egin dira. Zergaitik 11%? Ez da igoera politiko bat, teknikoa eta ekonomikoa baizik. 34 urteko epe honetan gure udalaren gastuak igo egin dira eta zerbitzu publikoen kalidadea mantenidu gure dugu. Horrek behartzen gaitzu eguneratze fiskal hau egitea. Igoera hau moderatua da eta proportzionala. Adibidez, 11 zaldiko ibilgailu batek urtean 8 euro gehiago ordainduko dau. Hilero 0,67. 14 zaldiko ibilgailuek adibidez 14,12 euro gehiago. Zerga guztien igoera zerbitzu publikoak indartzeko erabiltzen dira. Garbiketa eta kalien mantenue, segurtasuna, bide publikoan seinaliztapenak, parketa inguru publikoen zaintza, segurtasun emergentziak, eta bar. Oposizioak, EAJak, askotan garbiketa zerbitzuagaz kezkatzen da. Eta galdetu alda, zela mantenidu kalitate hori igoera barik? Erantzun argia dugu. Zerbitzuen kalitatea ez da doakoa eta zergaren eguneratze moderatu honek bermatzen dau. Zerbitzu horien jarraipena eta hobekuntza. Beste, udalerri batzuekaz konparatuta gure tarifa lehiakorrak dira. Beraz, gure proposamena ez da gehiegizkoa, baizik eta justua eta beharrezkoa. Hori guztia kontuen hartunde, 11% igoera hau beharrezkoa da. Zerbitz publikoa indartzeko eta herritarren ongizatea zaintzeko. Oposizioak aurka bozkatu dau, baina erantzukizunez eta gardentasunez gure erabakia defendatuko dugu. Herri honek behar dauzen zerbitzuak bermatzeko. Osoko bilkuran aklaradun moduen, apurbete gentie kontestu nimitzeko, aktualizazio hau eitzen gatoz, igoera bat eitzen gatoz, gure udalan pobrezi baten ez jeusteko, no? Autofinantziak eta maila nivela manteniteko eta gure zerbitzuen kalidadi alkatik esan dauen moduen mantenidu alizateko. IPC edo, 2019tik 23,3 izen da. Eta 2021 izan da azken aktualizazioak. Azken aktualizazio hori 1,4 izan da. Guetzan, minuse 2019tik da 21 bai, 21. Gure kontratuek aurrera eruten duzenien, jentiek jakitzeko, eitzen dana da, urteko kontratu bat barriz jatateko, apliketen datxo urte guzti horretako IPC gehi plus bat urrengoko kontratu aurrera atateko hori. Ez bagendun gure ingresuek modifikeko 21% pobri hauek izango ginen. 21% hori inbierko genuen bideratu kontratu honetara eta beste zerbitzu batzuetatik kendu. Alkatition moduen ezin izango genduzen beste zerbitzu batzuk mantenidu edo euren kalidadie bermatu. Hori da guretzat importantie. Aktualizazioari buruz berbaitzen danien, IPC bat aktualizetie urtero importantie da eta ez danien eitzen
urte batzutan ez dalez egin, 2021-etik ona ez dalez egin, guretzat aktualizazio bat ez da aurtengo IPC apliketie. Ze berez ja azken lau urtietako IPC ez da aplike. Orduan aktualizazio batera zuteko, jun biherko ginen, IPC gehi beste igoera bat apliketen, aiega arte lehen egon ginen puntora eta gure zerbitzuen bermatxera aiega arte. Hori da eitzen gauzena. IPC 2022-ikona, 21-ikona, 121 esan da, 2022-ikona, 114,4 esan da, eta gu plantiedun igoeri 111 izan da. Eta guzti bestu kubriten izendan dana. Bai, pentsatzen du, hau dala minimo batein bidune gure zerbitzudanak bermatu alizateko eta horrega etor gara aktualizazio honegaz. Beste alde batetik, gaur onartu da aho batez hondakinen kudeaketa tasaren aldaketa. Honen eguneratzea aurkeztu dugu helburu argi bategaz, zerbitzuaren iraunkortasun ekonomikoa eta legala bermatzea. Eta hori, modu orekatu batean herritarren eta herriko jarduera ekonomikoaren interesan kontuek hartunde. Gaur egun, Bermeoko egoera, udalonen 2025ko txosten ekonomikoen arabera, zerbitzuaren kostu erreal totala 2.404.186 eurokoa da. Horrek kostu erreal totala, eta tasa bidezko gaur eguneko sarrerak 1.574.000 eurokoak. Hau da, horrek urteko 1.000.000 euro defizita sortzen da. Gaur egun, zerbitzuaren 73% tasarekin ordaintzen da eta 37% udal aurrekontutik estaltzen da. Honek esan gure dau, gaur egun beste zerbitzu batzuetara izan beharko dizen baliabideak defizit estruktural bat estaltzeko erabiltzen ari garela hondakinen kudeaketa. Hemen lege bete behar bat dau. 7/2022 hondakinen eta lurzoro kutsatuen legeak eta Bizkaiko araudi foralak argi esaten dabe. Tasak zerbitzuaren benetako kostua estali behar dau. Kutsatzen dauenak ordaintzen dau. Printzipioa bete behar da. Ez da defizit hori beste partida batzuetatik finantziatu behar. Baldintza honek ez betetzeak ilegaltasun bat da eta udalaren egonkortasun ekonomikoa arriskuan jartzen da. Beste Euskal Herriko udalerriekin konparatuta ikusten dugu hau ez dela kaso isolatu bat. Beste udalerri askok neurri antzekoak hartun dabez legeak betetzeko eta kostu errealak estaltzeko. Igoera hori bidezko izateko hartu diren neurriak, orain arteko neurriak honek dira. Lokalutzentzat epigrafe berri bat, hondakinik sortzen ez dabenak, jarduera daukaselako bardin ez ordaintzeko. Herriko merkataritzan eta jarduera ekonomiko txikietan inpaktoa murrizteko neurriak ere hartu dira, igoera modu proportzional baten banatzeko. Etxe bizitzetan, kuota finkoa gehi erroldatutako pertsonen kopuruaren araberako koefiziente bat aplikatu da. Honek neurriak Bermeoko errealitatera hobeto egokitutako sistema bat da. Baina oraindik hobetzeko puntuak eta etorkizunerako ibilbide bat martxan jarri behar dugu. Onartzen dugu, ondino ez daukagule herritar bakoitzaren eragin zehatzagoak neurtzeko dato guztiak. Adibidez, etxe bizitza bakoitzan benetan zenbat hondakin sortzen dauen. Horregaitzik, lehen fase honetan, ezin dira bonifikazio pertsonalizatuak ezarri. Errentaren arabera, erabilera arduratsuen arabera, eta bar. Baina etorkizunerako aurre ikusita dagoz. Datu zehatzen faltagatik, kuota bereizi bat bakarrik aplika ahal izan dugu, alde batetik etxe bizitzei, biztanleen kopurua kontuen hartunde, eta zerbitzuetan, jarduera izaera eta establezimentuaren azaleraren arabera. Besteak, kuota finko bat erungo dabe. Aurrerago, irizpide objektiboagoak txertatuko dira. Urkontsumoa, hondakinen zorrera adierazle moduan, kale eta usuen arabera, kategorizazioa, jarduera ekonomikoen araberako segmentarizazio bat hobi haue, horrela etorkizunean tasa zehatzagoa eta sozialki orekatuagoa izango da. Igoera
ezetz esatearen ondorioak gogoratu gura dotez. Alde batetik, legea ez betetzea, ilegaltasun egoera sartu eta auditoria ohar negatiboak, urteko ea €1.000.000 defizitzea mantentzea, beste udal zerbitzuetarako baliabide gutxiago eukitzea, eta zelan ez jasangarritasun eta hondakinen kudeaketaren inbertsioak murriztea. Ondorioz, ez dugu tasa hau igo gure izan, baina gauze bat da gure dugune eta beste gauze bat da egin ahal dugune. Legea bete behar dugu, zerbitzua bermatu eta kostuak hobeto banatu gure duguz. Neurri hau, herritarrak jabonez, herriko merkataritza babestuz eta etorkizunerako bide argi batekin hartu dugu. Tasa objektiboagoa eta sozialki orekatua izateko. Bai, tasa igotzea geuretzako ez da erreza, eta jakin badakigu ez dela neurri herrikoi bat. Baina zintzotasunez esan behar dugu, ez gaude hemen titular errezak egiteko. Ardura hartzeko baizik. Eskerrik asko. Bueno, nik aporretu osoko bilkuran esan dutan hildo tipe bai, alkatik esan dauen moduen, hemen lehenagoko fasie eta legie apliketen guzena. Honen funtse da gehien kutsatuten dauenak edo gehien generaten dauenak gizau pagabi dauela. Hori dino legiek, eta hori da apliketen gatozena. Lehenagoko fase honetan, gure medizuek oin momentuen ez da huia itxitzen, ez da zui emoten datorik jakitzeko nokitzen dauen gizau da nok gitxia. Orduan lehenagoko fasie da gaztuek kubridun bidela. Eta hemen guk lantalde bat sortu du 3 taldien artien, eta hor ja inbertsio batzuk egin biharko diez, jakitzeko no generatzen dauen gizau, no gitxiau eta gitxiau generatzen dauenari obari batzuk apliketeko, alkatik izan dauen moduen bebai. Gaur aurrera eta dan bosketa hau, hau batez junde, alderdi danan baiezko botu egaz, uste dute 3 alderdizen asmue esan dela lehenagoko momentorik hau aurrera alkarregaz eruti eta guk horretarako gobernotik planteamento igiri betegaz jungari ez alizateko PNV-en ekarpenak inkorpora gure azken borradore honetara ekardunera, eurekin jau euren ekarpenak, eta guk esan bidu, danak onartuek esan dizela, gustora geltxua izela Eñiko Lanagaz, pentsatzen dulakon hau dala, segidu bidun biharra, ez da esan zeuser politizau, esan da lege baten, aplikazio baten ganeko lanketa maibet, eta hor esan da, eta jentir izan, alkatik esan dago moduen, hau lehenagoko fasie dela, gero asko garala, klasifiketen generazinu nonditatoren, aktibidadeka, pertsonaka, etxeka, eta hor geizen rezikleten dauenak edo gitxien generatzen dauenak okingo dauela obarizek apliketeko aukerie etorkizun baten eta espero dule etorkizun alik eta hurbilena izatie. Bizkaiko Foru Aldundiak babestutako hedabidea.